alarma egoera pasatzen denean, aldatu beharko zena, ahalik eta azkarren, ba, lanarremana aitortzea da, definitiboki. Kuenta jena langilea garela onartzea eta autonomoetan baja batea, ja, behin betiko. Horrek segulako bekuntza ekarriko ditu, ba, bueno, langile guztien dituzten eskubide guztiak guk ere izatea. Ba, hau da, porrak izatea, lan egutegia, astean egun bat edo bi atxedena hartzeko, edo sindikalki antolatzeko eskubidea ere. Labur bilduz, ba, lan baldintzak duintzeko neurriak jarri. Eta ba, ostalaritzako hitzarmenean goteko eskubidea bermatzea.